Ongi etorriak ikus-entzuleok, eta gaurkoan Artxuriz arituko gara. Zugarramurdi dagoen mendian, hortzen ireki nahi zuten selokulako bidea, hondamen handia egingo zuena noski mendian bertan, eta herritarrak berehala kexu agertu ziren. Kexu zeren azken finean zer jakin gabe egin behar zieten bidea eta hondamendi guzia. Horretaz solasteko hemen ditugu Iban Iparragirre, ongi etorria Iban. Atxaldeon, Joseba. Eta Aline Ornoz, ongi etorria baita ere Aline. Esker. Bueno, zuek bapatean, ez? Jakin zenuten, hortzen, segulako bidea edo pista ireki behar zutela, edo mendian dena zaratatu behar zutela. Bai. Pixka bat izan zen sorpresa batez, sorpresa txarra bat noski. Azkenean gu egun batez, abuztuko egun normal bat zen, eta batean herriko bizilagun batek, eskabadora bat ikusi zuen Atxuriko magalean, eta, segidoan mezun bidez eta hasi zen zabaltzen afera, bertzergatik eskabadoroi hortzen. Eta harremanetan patu zen ere bai Zugarramurduko udalakin, eta Zugarramurduko udalak ezer jakinean zen, eta Baztango udalari deitu zion, eta hor destapatu zen pixka eta afera guztia, ez? Zertzagon hor gibelean, segiduan egunean berean Zugarramurduko udala konbokatu zuen Baztango zinegotzi bat eta Irungo parapente eskolako nagusia zuzendaria bilera batera eta Zugarramurdia segiduan egunean berean. Eta, segiduan Zugarramurdiko jendea ere bildu ginen, pixkat kezkatuak eta jakiteko zer pasatzen zen. Zugarramurdiko udala segiduan erabat kontrapatu zen, proiektu horren kontrapatu zen. Eta bihar hori bukatuta, Baztango bizi negotzi joan ziren azkenean, eta Irungo eskolako zuzendaria bilera hortatik atera zirelaik, gurekin topo egin zuten, eta guk ere azapenak galdetu genituen, ez? Eta azapenak galdetez gain, argiki erranginean gu ez ginuela gure mendiak eta gure bazterrak zauritzea, markatzea, xehatzea, inondik ere. Eta hitzez hitz Irungo parapente eskolako zuzendari horrek errantzagun, belak ez zituela herritarrekin arazoik nahi, beraz ez zuela proiektua aintzinera teramanen. Hori abuztu hasieran, ondoti, gu nahiko lasai gelditu ginen. Baina, lehenbiziko txantxoa izan zen otsailan. Zen otsailan agertu zen eta egunkari batean, horako agerkeri txiki bat, erganez, arreglatu behar zituztela, bide bat, xerriko hor bizi ziren xerriak, bide hori arreglatzeko. Hori ikusi zuen Baztango batek, eta deitu zion, herriko etxeai. Eta horren herriko etxeai, etorri zian, deitu zuten hemen, eta nizondora, herriko etxeai, galdetu zaber zertzen. Eta ez dakigu, hor ez da fitxik pentsatu egitea, lasai egon, hola hasi zen gauza, tentxutik horregien. Erakusteko, pixkan nola jokatu duten, azpitik, jendearen bizkarrerat, eta hori aipatu dutena abuztuan hasieran gertatu zen, beraz gu hor tranquil gelditu ginen, eskabadora ere eman zuten, eta gu errateko nahiko tranquil gelditu ginen, ez? Bakarrik, proiektua berriz ere Baztango udaletxeko pleno batetik pasatu behar zen, eta zein izan zen gure sorpresa, eta batean proiektua alde atera zela, ez? Gana zuten, ez zutela, argi emana zuten, baina argi emana zuten, eta nahi behar oso Bildukoak, 6 ziren, eta horiek etzien batea ados,
Eta gero beste bi erantzuten, guk ez dugu botoik emanen, abstinituko gira. Eta hola geldituko da. Baina gero hailatu zen eguna eta gure me agitu ginen. Me agitu. Etzen gure buruetan sartzen. Baten ginen, baina nola. Bai, eta bueno, hor jagu, erran ginuen aski. Osea, mobilizatu behar gara, hau gelditu behar dugu nola baitere, eta, bueno, hola izan zen pixkat, nola destapatu zen pixkat afera guzia bai. Hasiera hori izan zen, beraz egin beharreko erraten duzen bezala, kaltea baita ere handia zen. Mendian, alde batetik askoraino egiten zuten, orzentotik eraino? Ez zuten... Hasi giren, bai, ondamena emir zuten, hor bada gainera, Natura 2000 pasten dena bai Saratik, bai Zugarramurditik, eta gero Sarakoak ere ez ginen batea doz. Nahi bali mauzu zen, lehenutik ere, hasi zien eta lau agudeko itaik, mendiko automobilio itaiki, hasi zen pistatik Saratik pasatzen. Eta hor Sarako errikoetxeak moztu intzioten. Zuten hemendik ezin duzu pasa, niondik ez. Eta ondamena noski zen, hor mendi hori, hainbertze jende etortzen da mendi hori ikustea. Eta imaginazazu bai, bide bat hor erdi-erdian. Etzen pentsatzen al, niri benpenetzean burutik pasatzen al. Ze ondamenak egiten altzituzten hor, bai landarien alde, bai sorien alde, eta pentsatuz, oi bide hori, ez zuten oiek berdin bakarrik irabiliko. Gero jende gehiago gaintzien, automobilaikin, goraino. Bai, erran behar da ere bai adibidez, hor zenbait baserritako urriturriak ere pasatzen direla hortik, adibidez, gero miruak desagertzeko arriskuan den mirua ere hor kabiak egiten ditu. Bai. Eta bueno, hor kalteak noski badirela, inongo dudik gabe. Espainiako gobiernutik ja hartua da miru gorri horiek eta desagertzen ari direla. Eta ordan dire xoriak hoai kasu eman behar dela. Eta Espainiatik heldu zen, hoi ezin zela ukitu. Hoi dena ez zuten behiratu. Egin behar zuten, eta aurrera, zer egin zenuten? Ondorio zer mobilizatzen hasi zineten, kontatu diguzu pixkoat ze prozesu eraman zenuten horretan, zengatik, ikusi zenutelaik, hemen zerbait behar da. Lehenbiziko gauza egin eta Zugarramurdin bilkura txiki bat. Gero segidan eta Sarakoak ere urrengo bilkura pixkat handio zabaltzeko pixkat, Sarakoak ere etorri ginen. Eta hor, segidan hasi ginen, irratiak deika, pixkat zabaltzeko ze aiziren egiten, hortaz hasi ginen. Bai, hori da ez, pixkat hasi ginen biltzen, batzarrak egiten, baita ere mintzatu ginen, bai Zugarramurdiko nola Sarako herriko etxekin, argiki bereiek ere kontra posizionatu ziren, eta bueno, horri izan zen, ez dakit, bigarren batzarran edo, horri harran genuen, prentsaurrekoa deitu behar dugu, hau salatzeko eta gogorki irakusteko gure desadostasuna proiektu honekin. Erantzun hona, izan zen herria eta herritarren aldetik eta inguruko, aipatu duzu Sara eta Zugarramurdi? Bai, denak. Bai gaztiak, bai nahizain gaztiak, bai helduak, denak bulkatu ginen. Ez que denak agituak ginen. Nola? Hemen egin behar duten gauza bat. Guk ez jakitea, Sarakoak ez jakitea. Eta gainera, olako gauza bat, hemen baztanen etxien ados olako gauzak egiteko. Eta derrepente, Zugarramurdin bai. Zen pixkat, harrigarria zen histori hori. Nola gantzen ura oitia. Bai, kristoina izan zen mobilizazioa. Gehiarrateko nik ere, nik denak harrituak gelditu ginen nola mobilizatu zen jendea, eta hori, adin guzietako jendea, eta hor ez dago ez ideologiarik ez ezer, batzuk sartu nahi izan gaituzte zaku batean, baina hor ideologi guzietako jendea zegoen, azkenean hor kezkatzen gintuen bakarra da gure lurra zaintzea, argiki ados gara gaur egun eremori baztanena dena, baina horren ondorioak sufritzen dituguna gu garan bizi garenak.
Eta zer erresa den batzuten erabakiak 30 kilometrotara hartzerat, zuk ondorioak jaso ez behar dituzunean, ez? Orduan, hor Alin erraten duen bezala, jendea harritua zen eta iazki haserre ikustea nola jokatu zen eta hori ez, orduan mobilizazio izan zen hasieratik kristoina. Ze oztopo aurkitu dituzue, egin duzuen eginkizun hauetan? Oztopo? Ez da honez. Baina laguntza bai, eta egala egiten dutela, parapentien giltzen diren Nafarroko Federazioa, bai beste bi hola talde giltzen dira, segidan deitu ez, eta irakurri bat biali zuten, ez ziren ados bideo horrekin, horiek beti usaia zutela gatia oinez, 2 kilometro bat, eta ez zirela batea ados bideo horrekin, eta guri aldean ziela, eta guri ere, ganez, indarra ematen. Bai, oztopoik ez, egia errateko, gero hau dena hain fita, hain azkargan da, oztoporik ez, baina bai egia dela, nardagarria dela, oinik zenbaitzuk lehitza eta irakurtzea erraten, unekin bastandarra galtzen dutela, proiektua atzera botatzearekin bastandarra galtzen dutela, baserritarra galtzen dutela, aski favorez. Egiazki nekagarria da olako ergelkeriak aitzea, zentaz horren ona balin bazen proiektuei baserritarretza zertaz ez zuten lehenago egin, ze kasualitatea justu orai Irungo parapente eskolai hor atratzen dela, orduan inbar dela. Ze kasualitatea? Eta zertaz ez dire etorri Zugarramurdira eta Baztanerat eta Zugarramurdira herritarri galdetzerat? Gu egon gara hango jendearekin hitz egiten, bai inguruan bizi diren baserritarrekin denekin dena kontra dire. Herritar gehienak bi udaletxeak, Alinek erranduen bezala Nafarroko Federazioa atxuritzetik salto egiten duten parapentari guztiak dena kontra dire. Aski favorez erratea. Eta gainera erraten zuten, bide hori nahi zutela egin, pixkat baserriak laguntzeko, guai bada bidezka bat hor ailatzeko non nahi zuten bide egin, eta hoi zati bat Zugarramurdikoa da behitikoa, gero Baztangoa da. Eta hoi bide hori ez di behin etorri arreglatzea. Hor bizi diren jendea bere sakeletik pagatzen dute, horko ziluak arreglatzeko. Eta guai, hola derrepentian etortzen da Irungo mutil bat, eta ematen dio gure sosaitai, gure denen sosaren 25.000 euro hori iteko, nondik hartu behar dugun hori. Ez zuen buruik. Ez du inongo funtsik. Funtsik. Beraz, erran daiteke, aldeko auniz izan duzuela, eta alde horretatik ere, pentsatzen dut horrek postu egin izango dizuela. Guri bai, baina mendie gehiago, eta zuriei, Beraz, ez duzu astirik izan ere estrategia bat prestatzeko nola defenditu behar duzuen mendia, eta plis-plas batean erran daiteke joan dela dena, ez da? Plis-plas batean, bai. Solastu zineten, baita ere ondotik, edo zenbat aldiz solastu izan zarete, Baztango udalekin, hori erantzuna ikusi zenutela, horren alde egiten zutela. Zugarramurdiko udalak ere intzun ongi, zen konbiatzia. Elizondoko errikoetxeko etor dezala otoi ikustea non den bidea. Etzakiten. Etorri zielaik orduan oartu zian. Ostras, zia egaiten gu. Hemen. Orduan oartu zian. Eta hortako errantzuten, berriro eskatuko dugu botoa ematea, eta aldatuko dugu gauza. Eta etzen bakarrik bide bat iten edo pista bat zabaltzeko. Ez, hor ez dago pistarik. Hor dago, bide xenda bat. Mendi xenda bat. Eta hori nola izaten altzen. Eta gero pentsatuz ere, erriari, jada Zugarramurdin adibidez, hainbeste jendea etortzen da. Erriari, zenbat jende gehiago etorriko zen mendi hortan. Zenbat gehiago. Ja, gu gainituaga Zugarramurdin, eta zenbat gehiago. Furgonetak, otomobilak, eta gero ez dutela galik egiten ere, ikokoa. Ez, eta Baztango udaletxeekin egia da, gehien bat Zugarramurdiko udalak hor egin duela kristin lana, ez? Behin ere etorri ziren pleno baterat, etorri zen alkatesa eta zinegotzi bat, pixkat mintzatzeko,
Eta bueno, hor egia errateko Zugarramurdiko Udalak sekulako lana egin du arlo hortan. Gu herritarrak mintzatu ginen aldi bakarra izan zen, abuztuko lehen aldi hortan dena destapatu zelaik, egon ginela bilera hartatik atera zirei pixkat bereekin mintzatzen, bertzenaz. Egia arteko lanoi gehiena Zugarramurdiko Udalak egin zuen nahi. Inguruko, astirik izan bada, hortarako, inguruko talde ekologista edo naturzaleak, aizten aipatu duzu, bai, parapenten bertan ibiltzen direnak nola lagun agertu ziren, izan duzue laguntzarik, atxikimendurik, edo ez da astirik izan egia. Bai, hoi da, ez da astirik izan. Egia errateko dena hain fite ganda, ez dugula astirik izan taldekin mintzatzeko edo, egia da, bai, Atxuriko magaletik salto egiten duten parapentistak eta Nafarroko Federakuntza idatzi bat atera zutela, eman genuen prentsaurrekoan. Prentsaurreko guri ehuneko sustengoa erakutsiz eta erabat proiektuaren kontra posizionatuz, baina bertzenaz, bai, ez, hain fite ganda dena ez dugula astirik izan ez, eta beharrik. Barnean, herri barnean zenolako sensazioa gelditu zaizue, mobilizazioa eta izan den elkartasuna horrekin? Ona, oso ona. Kristoena, egia errateko... Guztia jende guztia zagon, laguntzeko prest, denak hor ginen, bilkuretan, denak gauta egun mezuak bialtzen, hor ginen, hortako fite pastu zen. Eta laster oartu zien, patas hartu zutela eta iztarrare bai. Ez, kristoena, egia errateko izan zen ikustea nola herriko jendea muitu zen eta kristoena, bai. Eta gazteen aldetik, gazteak zer aten duten? Gazteak berdin. Berdin, azkenean hor ginen jende guztia, gazteago, ezain gazte, zaharrak, aurrak, denek argi ginuen, nola baitere gelditu bertzela, zela posible hori aintzinaten ematea, eta denak kristoin indarrakin ginen, kristoin elkartasuna, denak bateragaki ginen, eta horrek sekulako indarra matzagun duen. Eta airean hartzeko hori, airean bai, baztanen izango ziren momentu hortan, baina gero aire hartzen zuten, eta gero pausatzeko non, saran pasatu behar zen, eta saran ezin zuten. Oan zen pixkat. Beraz, proiektuare erran daiteke, akatsak ikusi zen ezkiotela berehala, proiektu hori gauzatu ahal izateko, ez da? Bultzatzaileak nahi duzu erran? Hombre, argiki bai, nahi dut erran, azkenean jende beraiek bakarrik nahi zuten proiektu egin, nahi dut erran jende guztiak kontra zuten, lehen errat duten bezala, bai Sarana Zugarramurdiko Udala, bai Bierretako herritar gehienak, bai Atxuriatik salto egiten duten jende guztiak, bai Nafarroko Federakuntza, dena kontra zituzten, orduan hor argiki bakarrik gelditu ziren. Eta gero azkenean berritu behar zuten, erabakia Baztango Udalan. Hor nola solastu zineten baita ere, aipatu duzuzuk alkatea, Zugarramurdiko alkatesak eta zinegotziek eta lan handia egin zutela baita ere. Ikusi zinuten haudo aldatzen zutela jarrera, ikusi zenuten ikusi zutelaik oartu zien, eta hor, etorri zielaik ikustea, oartu zien hor patas hartu zutela. Bai, konbidatuak izan ziren eta etorri ziren Baztango independientetako bizi negotziak nik uste etorri ziela, eta ikusi zutela segidan errantzuten, horrek ez zuela inongo funtsaik eta hurrengo plenoan kontrako botoa emango zutela, eta inkluso barkamenak ere publikoki edabidetan eskatu dituzte, eta guk ere eskertzen diegu publikoki barkamenak eskatzeagatik, eta ongi pentsatu izana, eta egitan gu eskertzen dugula olako jarrera, hanka sartzen alda, baina behintzat ohartzea hanka sartu duzula,
hanka atera eta, bueno, barkamenak eskatu eta, behira, txapo, horregatik, alde horretatik. Hori, 17an uste dut, zela bozketa hemen dudalan. Bueno, egon zineten, gira horretan, ez? Ezkenean ez, pentsatu ginen lasai ustea. Bai, eta, bueno, gero aparte geneak goizeko 8 izan zen. Eta, bueno, ordu hortan gehienak lanean gaude eta egia errateko. Eta ala ere pentsatu aginu lehenutik, berdin nola etorri zien bi persona horiek eta ikusi ginitun, eta hona zutela, utziko dugu lasai, beldur pixkatekin, zen bi aldiz mazpitik zituzten bere gauzak, ez? Baina, ez, gero ikusi ginun ere, prentsan ere ahertu zela, berriro eskatua zutela berriro botoa ematia edo, ez, bai. Eta, ondorioa, zein izan da? Ondorioa, zerrengo natzuk nio, ondorio nagusia da, gure mendia holaxen geldituko dela, zorionez. Baina, tristea da, nebeterran tristea da gaur egun olako gauzak ikustea oraindik, ez? Gainera, nola daiteke subentzio nominatibo batekin, hau da azkenean, diru publikotik, interes pribatu batentzat erabiltzea, ez? Harrigarria da. Ni ez dakit nola baimentzen aldiren olako gauzak, eta tristea. Tristea da olako gauzengatik, oraindik hola egotea eta olako jendea izatea penagarria da. Penagarria da. Baina, konten gara, arras konten gara, zentaz lortu dugu hori gelditzea, eta, espero dezagun, etorkizun batean olako bertzerik ez gertatzea. Bai, zerakoz, haunitzetan horrelako erik gertatzen, haunitz proiektuak aurrera egiten baitute, eta zuen gainera erran daiteke, erran duzue, bi hiru aldiz, oso azkar joan da prozesua. Bai, eta nik uste giltzetako bat izan dela izan dugun indarra eta elkartasuna, ez? Horrazkenean juntatu ginen, lehen aipatu duten bezala, herritar gehienak, bi udaletxeak, parapentelariak, hor nik uste hori sekulako indarra mandagu, prentsaurrekoan ere jendea bildu zen eta nik uste horrek ere kristen indarra eman zuen, eta gero gauzetako bat ona balin badu Zugarramurdi da, herri ezaguna dela eta dozen gauza gertatzen dela Zugarramurdin azkenean segiduan kristen dimentsio hartzen du, ez? Edabide guzitan ateratzen da prentsan, eta orduan horrek, kasuntan ikuste lagundu gaituela. Horari, ospatu beharko duzue? Ospatu. Zikiro jate bat, edo hordaki? Ostio pentsatu. Momentuz ez dugu olako pentsatu egiarrateko, baina, denak aski konten gara, eta, kristuen poza egiarrateko. Ez dugu momentuz ospakizunik aipatu, nordaki. Gure ikusen zulei eta hemen daudenei, zer aipatuko zenikete? Zer errango, ze ikasketa, ze valorazio pixkatu guzti honetaz? Nik erritarrei 1000 esker bat handi bat eganen joten, bai Zugarramurdikoi bai sarai, eta gero egan ere, 1000 esker gibera botatzia, baina kasu mentzazue otoi, zia izaizte, zoazte ikustia, erriko etxeko batean balima zaizte, ikusi pixka zer ere ematen jozue botoa. Zeren, horretzak iten, hor eman dute hola, nola egaten den hori. Balima zen horlako zerbait ez importantia, eta biazazu ze importantzia zaukan hori dena. Guretako, eta mendiendako, eta soriendako, eta landarendako, eta Euskal Herriendako, gure mendiak ezin dela hola ibili. Eta, eskerrak ere bai, gure Zugarramurdi eta Zarater herritarren apartez, baita baztango jende ere, baztanetik ere sustengoa jaso baitugu, eta, egiazki eskertzekoa da bereien sustengoa, eta, baita ere dudigabe parapentelariei, sustengoa emateagatik ere bai, Nafarroko Federakuntzari baita ere, dudigabe, aiegabe, etzenein erresa suertatu izan, nik uste. Eta guk eskerra zuei ematen dizuegu, hau azaltzeagatik, azken fina olako
bueno, lorpenak ez baitire izaten maiz, Bai. eta hau ere nik pentsatzen dut, hori, atera behar duela eta jendea jakin behar. Bai, dudik gabe, eta guk irabaztea lortu dugun bezala, bueno, hemen baztanen zoritxarrez hain ezaguna diren erdiz eta aroztegiko proiektuak, ea behingoan gibelera botatzen aldiren horiek, basakeri horiek ere bai, eta bueno, badakigu hemen jende ere indarrekin dabilera, urta handiz dire proiektu nazkagarri horiekin, eta hemen jende indarrekin dago, eta bueno, ea sortea baden hemen ere bai, eta lortzen den hori gelditzea. Eta mire esker zuei ere, guri oportunitatea hori ematea, pixka zabaltzea, eta guretako ere indar ematen du. Mire esker. Izan ongi da beste bat arte. Venga, mile esker, segi ongi.